información a esa cura. Vamos, segundo con retardo da más o menos. Sí, que sube más por la Bai, badau jentea, ja, ze ondo. ja. Bai, 3-4 persona, zeo. Bueno, antza ikusten da, bai. Ikusten da, ondo entzuten da? Ni ez dut ikusten, pero WhatsAppera bidaliko dut, bale? Vale, ederto. Venga, bastante. Agur, bai, eskerrik asko. Listo, ondo ikusten gaitu. Bai, eskerrik asko. Bueno, espero danok ondo ikustea eta ondo entzuten. Ondo entzuten dozue? Nono kalbadau txatetik zauzer idatzi, eskertuko neuke jakiteko ondo entzuten dala. Antza bai. Bueno, minutotxo bat edo bitxar egongo dodaz jentea sartuten bada eta ikusteko. Eta, bueno, gaur hemen langileon egunean behintzat danok etxet izan egon margaren, disfruta egon atzalea gutxu bet. Dakizuen moduen edo espadakizue nire burue aurkezteko tartetxu hau aprobetxauko dut, Mikel Barandiara naz, mungikoa, eta izetezenaz, eskerrik asko, Mikel Soto, izetezenaz trikitilari profesionala, aspalditik joten otrikie, 8 urteetatik, eta 30 dekoaz, hasi eskeia badir urte batzu joten abiela. Horrek ez dago esan gure ondo joten dotenik, baina behintzat gusture joten dut. Hori, guri familien ez dakite zeo zerri izango dan, baina beti gustau izin jaku ez dakit juergea dan, edo trikie bera dan, egi esan, nire aitak eta osabak, ze aitan familitik datozte hau, soropedi hau, baina aitak eta osabak ez da be joten eta ez eben joten trikitiza inoz bez. Igual euren sasoiagatik, suertau jakenagatik. Baina egie da, gure haitxitxe joten ebala, eta gu lobak, nik eta nire lehen guzuek, bideo joten dugule. Trikitiza, hasiko nazia purrete teoria satarra, satarra, ointzete, ez da nahin interesantea, baina, harin esango txuet, zer da trikitiza? Gaur egun trikitiza dena da, akordeoi diatoniko bat, soinu diatoniko bat. Zer esan gure dut diatonikoa? Botoi bakoitza, kontxera kutsiko txuet, dekola soinu diferentea zabaldu edo itxi egiten badugu. Orduen, besteak izango lidake, izango litzakez kromatikoak. Trikitiza da diatonikoa. Diatonikoa eskumako eskuen, botoi gehien dekozan eskuen. Trikitiza, gaur eguneko trikitiza bentzet, eskerreko eskuen, ez da diatonikoa, notak ez di diferenteak zabaldu edo itxi. Baina trikitiza, gaur ezagutzen dugun moduen, instrumento gazte bat da. A ber, gaztea, ulertuen behar dugu. Trikitizak eukia lauz, 100 urte. Trikitiza moduen, ezagutzen dugun moduen. De hecho, ezagutzen dugun moduen gitxia ondino. Botoiko puru horregaz, eta holan gitxia. Baina, instrumento moduen, más o menos 100 urte. Aurretik esien egon soinuek, bai egon ziren. Baina hemen, gero azaldu sartuko gara horretan, beste modu batera garatu ziren, garatu ginen. Zelakoak ziren soinu horrek hasiera baten, ziren fila batekoak. Eskumako aldean euken fila batekoak. Erabiko daz nire trikitizak dekodazanak, batzuk, ze danak besteko daz hemen, baina erabiko daz zuok, ulertu izuna putzetzelan joan dan trikitizan historie. Hasi ziren fila batetik, eta bi aldeetan diatonikoak. Ni dekoten oina hartuko dan soinuek, deko 100 urte inguru, 1900 garren urte hasierakoa eida, eta nik antikuari baten osin eban. Egi esan egoera kaskartxu edeko, baina duzek esplikatzeko balio esku. Honer bat, marka aleman bat. Ez teko inogo korrearik, gorputzera eusteko. Dekona da, hemen antzinera beltzan zana hau, atxamarrantzako korrea bat. Eta hau joten zan, asko jakingo zuen moduen, edo imaginoko zuen moduen, atxamar hankan ganean iminde. Hau, hemeneko botoitxu bet, kontroletako auspoa. Eta instrumento simple amoten dauen arren, botoiek salata askoengo da, behi aurretiko izaten dutxu, baina simple amoten dauen arren, gauze askoin lehik ez beraz. Bajo gestoaz joko, ze salata asko iten dabe. Esplika asalduko diatonikoana, guzteko. Nota bakoitzak, nota bi botoi bakoitzak, eta bajoetan, hemen uste dut espiela, hemen ez dire diatonikoa.
Hori bai. Oso eskaz da trikitiz hau, edo soinu hau, baina ataraldako zeu zer. Hau, sasoietako kristolako teknologia esan. Gaur egun, urteako badeko, ez da apurret estropea dute dau. Baina ikusten dozue, fila bat goian, fila bat behan. Honetatik pasau ginen, fila bi mintera. Bata goian, eta bestea behan. Eta ja honek trikitizateko solan modifikazioak, korreak iminteko euskarriek, mantentzen dut hau, ondino, mantendu izen dut. Baina ikusten duzu moduen da, trikitiza horren evoluzio bat. Fila bigoian, fila bidean, eta indotzen dana da, tripak hobetu ikusteko, hor ikusten da zelan altzetan diren lenguetak, eta indotzen txapatxo hori. Bale? Ez dakit ondo ikusten da, baina trikitiza hau hartu neban antikuario baten, eta dekoz, zan arrantzare batena, eta dekoz notak idatzite. Kuriosidade. Ikusten dozuen moduen, honek, hasierako trikitiza honek, eta orokorrean soinuek, sasoi honetan, ez ziren erabiltzen leku zabaletan edo bintzat jente asko gazkoteko. Eta horrek zer egiten dau, zita tono grabeak. Eta ukitea indar gitxi, ez tekia potentzia askori. Baina, bueno, sasoietako nahikoa zan. Taberna baten edo etxeguelta baten zute baten batzeko nahikoa zan. Hemen, eskumako eskue diatonikoa. Aurrekoak ikusan hemen, 10 botoi, honek 2, 4, 6, 8, 10, 11 dekozia. Eta goian bat gitxi hau, ukiko dauz. Hemen 10 eukiko dauz. Bajuek, diatonikoak. Danak ez, hori ez, hau bai. Eta eskuman diatonikoak. Ningon azunan ikusteko zelan zabaltzen dire, bale? Hau joko duten kanta hau, egin eban, eneko diz mungiko da teatro taldeak, Andren teatro talde baten parte hartzeko, obra baten, eta teatro deitu notzen. Gusten dozuen moduen, botoi honek zarata asko moten dabe. Sasoiaretan, ez eben joten obentzat instrumento negaz, ez eben joten nahin harin. Esan, abilezie esan, zozer importantea zana. Gehiago zan, soinu esortzea. De hecho, korreatik ez euken inolako zentzurik. Jote ben, holan. Soinu eskuega zeuzte eben. Gaur egun, guezka oso ditute, ni behintzeten hau holan joten oitute. Eta gero beste gozo kurioso bat, botoiek,
barru arte sartzen dire, ez tekea apoiorik, holan esateko, bale? Orduen horrek abiadura moteko zailtasuna mote oskube, bai, bale? Orduen, pasau gara fila batetik, ja fila bire, honek eukiko dauz beste triki baino 15, 20 urte gitxi hau, baina landabe, sarra benetan, bale? Orduen, sasoi horretan ja hasi zan Euskal Herrien zozer, ez dakite zeitzik izango zan, bakotxak atara lauz bere konklusioak, baina hemen soinuek beste garapen bat hartuan beste maila bat, zaiten ziren triki asko be harinauak, joteko harinauak, pisuz be handiauak, beste leku batzutan be bai, Espainia guztien, peninsula guztien eta Europa guztien egon dire trikitizak, eta adibidez, peninsulan bertan, el Cid marka egon da, Lusaro ganera, baina beste ziren soinu, ointze erakutsi duzan soinuen antzeko instrumento barriauak eta teknikamento behoak, baina antzekoak. Euskal Herrien, salto bat. Tonoa, pum, superagudoa, gora, altzetaren, bale? Zetako, entzuteko, non, erromerietan, ez taberna, ez zute huelta, fuera, kalera danak, jantzan. Oin hartuko tentriki ez da sarra, de hecho, hemen dauzen artean, barriena da, baina tonoa bai, tonoa oso sarra da, do sostenido. Hau, honetriki honek, haukiko da, zezebez, takit, 10 urte, gitxi. Baina dau preparaute, antzineko tono baten, nire asko guzetan daztena. Eta gaur egun berriri minetana modan. Ulertu behar dugu sasoiaretan, ez zeuela mikrofonorik. Bertsolarien moduen, zemat eta hotz potentea, igual bertsoak ez dira ainoenak, igual trikitlariek eskara ainoenak, baina bentzat sarata. Bale? Trikitiza, gaur egun marka ja italianoak, sasoiaretan euskaldun epeu esan, nik ez teko alako modelorik, larrinagarik, larrina marka eguen, baina euskaldunek euren tonoa. Hau tono hau, eta tonalidade hau, totalmente tipikoa ziren. Esan berdotena, hemen ja lengüeta, apoiateko guz, botoi ez sartzen barru arte. Hauspoak, ondo eusten dotu aizeari. Amabi baju. Bajuek, bardin, kanpora, zein barrure. Baina eskumako eskue diferente. Asko bizi haue, alai haue, fuerte haue, kantetako oso batza, por cierto. Hau pasiar. Beitu, gaur idatzi gure oso ez dudanak, idatzi mesedez txatetik, ez dakit non agertuko datuen zuri, baina niri hemen agertzen dazte. Asierrek, galdetu hostelen, pribautik, jakinde hau egon behar zala, ia guzteko jakola, asierako triklari batean Rufino Arrolan partitura eukitea. Esagotzet seguramente ez dagoela tokauko, behintzet, berak indestot uste. Zesazoiaretan dana aurrez aurre erakusten zen. Vale? Holan, aurrean nimini eta kopia, nik ere banezetu, Itzan 92, 91, 90 jaiotako naz, asizke. Baina bere kantak badakidaz, eta aurreko kanta hau,
Bizkaiko trikitizan kantari padau, hau da bat. Faiok eta parkatu idazuz. Hau izango zen Bizkaiko jota oso tipiko bat. Eta tono horretan, seguramente oindala bastakit 30 urte entzunalko zana Euskal Herriko plazatan. Tono honetatik, pasau ziren, gehin bat esaten dabe, laja hasi ziren tono diferenteak probetan, ja mikrofona besortzen hasi ziren, eta pasau ziren, si bemol menorreko tonetara, beste tono batera. Alan dabe gogorra, baina bajutsuagoa. Zozera putsu bat, askoripez. Eta hemen, guroten parentesitxo bat, ikusteko, ikusko zuen nire lehenengo trikitiza izen zana, trikitiza berez bai, ukinoan beste bat dela akordeantzeko bat, lehenengo trikitiza izen zan, hau, gaztainari bat, asko kezetuko zue, seguramente ikusi bat dozte zuen, mongitik, soinu fijo ikusi dozuela. Eta soinu honek dekona, guztetun aztena bentzeta, txikitxua godabe bai, bestan antzekoa, baina deko, dago afinaute modu batera, deko zela toke oso, ez dakit, niritzen ez da putxet irlandesa. Euskal modu baten jokoz, baina jokote kanta bat, kepana, junkerana, Irlanda deko nexena. Bueno, ikusten duzuen eskerrik asko garazi. Gustu zuen moduen beste estilo bata, hau trikitiza bata, ez da zer irlandesa. Baina, kantari guztetan dazte eta soinu negaz beste toke bat emodo otzo belarri, behintzet niretzako. Hala da bere, betiko kantak, halako trikatetik datoz.
triki honek botoi arteko distantzia oso txikerra deko eta zuek ez duzu berten, baina nik igertan dugu. Fandango klasiko bat. Alistu! Ikusten duzuen moduen, nesta pisa sarra izen, velocidades gabiz, kainatxuegaz gabiz, bale? Ja tritisak hartzen dau indar hori, jantzarako badola berotu berdau, bale? Kontuen euki, soinu esala, infernuko auskoa, zeitxik, arrimetako gogak moten emazelako eta kanto honejo bar ziren, alkarragandik urrun egoteko, bale? Fandangoak, nobi edo neskalagun edo mutilagun edo bikotea bateko, zein da, harina-harine. Gaztainari, fandango txuet harinari joten. Gusten oso moduen ja, hau barrie da, hau da, larogeta sortzi, larogeta meretzikoa. Larogeta meretzi edo 2000 garran urtekoa izango da trikio. Bale, pues ya, bere urte txuet, baina ondino gaztea dala esan aldugu. Joango naz, sartxu hauetara, zuek asko, seguramente ez tozu egerriko diferentzie, baina eskerrik asko saioari, olatzeri. Oin pasako naz, trikitisa batera, esan dutua moduen lehen egon ziren sasoi baten egiten ziren Euskal Herrian, Larrinagak. Euskal Herriko Larrinaga enpresa, bai gerrinigaz batute bata dela beste dela, sarratu inzan, eta, bueno, trikitisak Italian eitera pasau ziren. Eta, bueno, ja egiten ziren aurretik, baina ja, totalmente pasau ziren ara eitera. Eta, hor tartetxuen egon zan, marka bat, Giuletti, nik egizan triki hau, oindala gitzi erosidot, baina da, oindala 30 urteko trikitisa bat. Seguramente, Giuletti hori ikusten duzuen, gero, marka hau, jakingo duzue, 0,7 bihurtu zen. Baina, bueno, sasoi honetan, Giuletti hau, kapritxoagatik edo historiagatik, nik hau erosin eban, tono bardine da, baina niretzako da putxe tropetxo hau, handiagoa da, eta momentuek joko duten hau hain da zuzer barria bat, totalmente trikitizagaz zerikusik estekona. De hecho, askoak ez dut dabe, esaten dugu, nipe, askotan. Hau jotea ez da trikitiza jotea. Azkenean trikitizagarra un bihurtu da instrumento bat gehiago, normala da. Eta fandango eta harinaretatik aparte, bilketak eta balsetatik aparte, barreno berriek sartu jakuz.
Dakizuen moduen, Euskal Herrian gaur egun badauz taldeak, ezagun askoak dinera galera, trikitiz askoak baiute, egiten daizela kanta modernoak eta dantzan egiteko asko, eta seguramente hau edozein txosnagunetan aurten apena da, baina ezin izutuko zentzun, edo behintzatez gure herriko jaietan, baina seguro identifiketan dozuela neko harin. Karimotxutxue zuen, atragotxuen, zerrezatxuen, eta dano kanta dugu hau. Hau danok esatu seguramente esetuko duzu, baina ikusten duzu eselan kanpoko ritmo bat, bertoko kanta baten bebadekogu. Hori da kultura, egunero ditzen duguna. Ikusten duzu trikitiza honegaz, kosta egiten edesela ondino atxamarrak magogitzea. Enau haino itute, baina... bueno, gustatzen aztez, edeko olako soinu klasiko bat. Bueno, kantaren bat edo, enoa seguramente zuen kanta dana jotera, baina kantaren bat edo bateko zu hortik esateko, ikusten badot hortik eskerrik asko zabizen danari, hortik edatzen zabizen danari, bueno, bintza zer posatuten bazabize, ez da gitxe. Mile kanta dekoguz, mile Euskal Herrien asko, kanpoan asko bai. Baina, bueno, Euskal Herriek zezeroki dauena, trikitizak zendoguna zer da, balora mondotxo guarin jotari eta uspoari, zelan dotak diferente zuten diren kanpora eta barrure, barduen kanta barriek, sortu duguzan kanta gehiago fandangoak eta horretarako erabili izan dugu, erakusteko gure abiltasunek. Eta horretako pasauko naz, hemen dekoten azkenengo trikire. Honen bai aldatzen da autonoa dau asko betono grabeo baten. Sol, do, da, gaur eguneko erabiltzen den tono nahiko ohiko bat, baina da oso grabe bat. Segatik, zeia badeko guz mikrofonoak. Eta ja kantetea, da nire guztetan jaku, lehen gitxik eta gehienetan handra kantetea eben. Agotz altokoak. Bueno, hemen gure inguruen bada bat, Kepa, Arrizabalaga, gizon gure munduen, triki munduen, mentzat pandero jole ezagune, eta horre bai kantetea nahiko altu, baina orokorrean
gizonopetik anti dugu aspiraututik, ahotsa beskasa hau normalean. Eta hasi ginen alako tonak egiten. Triki honek, ez eitzuela itxureak asko ez dakitu dago arazi, dego zaurrekoa beste urte. Zar ez da barri bez. Ikusten duzu ja beste tono batala, Papurritxu hau lurremoia izango zan, eta la enterradora, eta pasako gara punten, hau balz bata, arra tono aldaketa eta ritmo aldaketa, baina purka-purka, ia konturatu bari. Edo konturatute. Zer da balz bat, aztilo iota? Markatu, harin jota, fandango bat. Orduan, askotan, honegaz marketa ben fandango baten hasiera. Eta niri bat, esan kantak lontzea zurtan zen. Eta nire euskal gazoago. Honezerreko hauzkoan joko hori abilesi erakusteko modu eta akauen bakotxa bere modu erakusten eman. Aunque hauzkoari bere ni baino hain bet dauze abia bak, Fandangoaren ostean, hau Gipuzkoarrek bizkaitar baino beto izten dabe, eta horren aldein berdot, harina. Presentazioa!
nituen. Holan dire gure kantak, normalen parezaka joaten dire, bueno, egin alda kanta bakarra be bai, baina, bueno, ikusi izen gurotena da, momentuz evoluzio bat egon dara. Trikien, hasierako kantak nahiko astiroak izan dire, oin baga berri motxu hartzen. Gaur egun, trikie, edo zertako balio dago, edo zertako. Ja hemen, bueno, nik hau konfinamentu ditxoso hau hasi zanean, penentzaun eban laburtxo guizen, gozala hasi da baten, eta egunero hasi nintzen, sortxire puelta horretan, txaloketa gero, aputxo egoten, ja, auzoa aspertu telekot. Egunero joten, ja, arrebertu erdiak abata, baina, bueno, hor beringun zeia ditzue. Eta konfinamentu honek ere indoztena da, nahiz eta denpora gitxikoki kanta batzuk atara. Trikiek esautzuten moduen, denetarako balio dago. Eta entzuten bozuengo kanta esan guzuen, me cago en ria, ostoiakin nik alakorik jo aldanik soinu baz. Horrek eta gia, galdere. Ia horreten badazte, Bai, horreten bada. Honak eren dau, trikie hainbeste zabaltzea, eta edozein kanta jo alizetea, akorde kasuten direnak, nota puru kasuten direnak, eta akorden artean bado bat, nik zarrioten notena zaskurrak. Gustaten da, azte markatu batzutan, jotea eta berbaitea, aurrekoan bigara notxe. Hau? Goio, que tal? Badire hiru aste. Eta lau, eta bost, etxean gauzela. Bueno, urte modu.
Aspaldikoa. Opa, kepa. Salutzuek etxean. Akabetako Roberto Etxebarria milketa bat.
pentseta bat ja nahiko egon gara alkarregaz. Batzu seguramente aspertu egin dire, eta ja nimo ziren, normala da. Normala da, batan ariz guztetea, edo barik inoten txapa hau entzun gure izetea, baina, bueno, espero bentzat horre egon sarienok guztu egon izena, eta ez dakit gure bozue kanta pare bat joko da sakabetako, edo ja zuzenan itzuko da, segun nonortia komentari bat idazten badau, inok espada idazten fuera. Ze, bueno, esan datzueten moduen, ja sortzirek 10 gitxi emoteko dauz, eta laster, bueno, ausoitzu egingo dugu zauzer, hemen palado bueltan, egizan batzen gara lehenko trikie, gero Maitane kantetan dau, bueno, ausokide batek, gero beste ausokide batek txistue, gero beste batek gitarra, bajistea dana dekogu. Ordu erdiko kontzertu eta dana dekogu emetik. Asi eskanimetan zaituetan hori zuen etzetik behiten. Kontu zubi, sasoi honetan, gogorra tatoz, eta zaindu inbar gara. Baina bentzen, eskerrik asko mungia.zaindu plataforma honeri, eta ia daren artean, benetan ereiten badugu hasie, eta hau dana aurrera atara albadugu. Esper bastirik ez zuen mon. Bueno, bentsate behitu, goiti solo motibeta egon da. Egia da, nire posiko nintzela bere triatloien inguruko txarla entzuten, eta, bueno, eskerrik asko dan hori, Garazi, Asier, Leire, dan hori, Maialen, dan hori, idazten ibizarien dan hori, eta, bueno, gehiago barik. Ezer gure badozue idatxistezue, bai pribautik, kaletito paten bonuzue dena delakoaz, idatxistezue, eta, kontako etzu daz, trikin inguruko hainbet kuriosidade eta sontua danak argitu, bale? Bueno, izten zaituet ja, urrengo txandea, Ana Goitiana, nire, bueno, ez gara izen behar lagunek, baina ezin alko gineak ez. Hospitaletan, bueno, fuerte ibili gaitesan dano, kaleetan, hobeto esan naitzeetan, hospitaletan tranquiltxoa biteko. Modari eta egurre. Gero arte kuadrilla.